aquí hasta octubre. Hasta octubre, ¿eh? Todos los fines de semana. ¿A cuánto estás apuntado tú? Bai. Gitarra bakarrik. Gitarra, zein da bestea? Lidarraikoa. Berrafting. Bai. Berrafting edo espiz eta... Piragua. Kaiak. Piragua, gano, kaiak, zakit hori, bai. Bueno, bakizu, piragua dira, den, oie guztia piragua dira. Bai, berriña. Ez, esan nahi dut, kaiak piragua da, kanoa piragua da, rafting piragua da, edo espiz piragua da, definizioaren arabera, piragua da... Ba, kanoa irikia dela, eta kaiak itxia da. Kaiak batekin egin alda irauli, eta berriz zutik egiten. Ba, hori da. Eraman daiteke neoproni gabe, baina normalean kaiaka dago definituta, hori barruan sartzen zeraz, gorputzaren erdia barruan eramaten duzu, eta kanoa da, hori, zulo bat, eta zeu bertan sartzen zera, baina, bueno, sartzen zera, ez hau destalia. Kaiak erabiltzen da urbizitan, urbiziagotan eta horrela eta... Me parece que es como tú. Que Aileen esta es como tú. Al final va a tener que soltar Machari. Miriam, ¿quién estás hablando? ¡Ay, que no se tira! ¡Venga! ¡Venga tú! A la de cuatro, a la de cuatro. No, no. Venga, una, dos y tres. Joder. Es que la segunda cosa que no viste el día de taller es de nosotros. Caso huetan inbardena da, ¿va que suceder? Saltoik emaldi madu ez du ordaindu behar, baina saltoik emaldi madu ez baldi madu bikoitza ordaindu dezala. Guk horrela egiten dugu, adiskideekin da saltoik eskintzen digunen, saltoiken ez baldi madu, osea egiten baldi madu ez du ordaintzen, baina egiten ez baldi madu, jaka-jaka. Baiz, kostatzen ez denen, bakizu, botatzea ez zaizu axola, galtzea ez zaizu axola, baina kostatzen zaizunean... Zerritu zemen? Zimenetan? Gehien nahi hemen eta Madrilen ere. Osa, Madrilen salto gehiago iten ditugu urtean zehar, baina gutxiagotan. Jende ez beteago. Jaten gara hilabetean behin Madrila. Eta hemen ordea iten dugu ahi aste bururo. Atzo izan genuen gaur ere, ustiralen, ustirala zen hori da, gaur ere. Baina ere libre, jende libre. Bai, bai, batzutan ere instituzekin edo aixialdi taldekin, eta horrela egiten dugu ere. Baina... Ez. Ez que no paga, ella no paga. Entonces, lo que no se paga, muchas veces no se valora, ¿sabes? Ahora, ¿quién va? Suelta. Miriam. ¿Gai? ¿Gai? La Miriam más valiente.